Ezka garrantzitsu batzu dauzkat oporrak datozti gainean, oporra dauzka gainean, zuhortia dakatenak izateko oporrak. Ez da, oporra da noidi lasaitasuna eta plazerra baten dizu, baina honi kriston prekupazioa sortzen dizkit, harritzekoa, Jaime. Harritzekoa, baina ere. Ze terapia egiten deten nik mai hontan. Ne prekupazio guztik, ze akakamo kolioa bentiladorian bezala, zabaldu itxetxut, eta, bueno, ba, hoeto. Dege esan, hilabete bukaeran ordaindu egin berko zen. Egia, bai. Ez da, zuesan nahi, zera, goikon batek egitzen mau, igual, nirean bat okurreko bai, enik, kezka badakat eta eber danon artian laguntzen dira zuen argitzen kezkoi, bale? Lehenengo galdera da, galdera garrantzitsua da, oporretan, ba, zergatik joaten da Euskal Gazteria hainbeste Kadizera? Zer dao Kadizen beste tokitan ez da ona? Mundu guztia joaten da Kainos de Mekara. Hor, kondaira urbano bat zeon, esaten zuna, Euskaldun batek behin ligatu intzula, ez da betiko topiko, Euskaldun batekin Kadizen. Igual, Ranin, Donostin, Bilbon ligatu beharren, han Kadizen ligatu bantzula, bi Euskaldunek eta ordundi mundu guztia, ba, Kadiz egoten da. Euskadiz! Izango alaizte. Bai, hainbeste zeakin. Piritako furmeta hartuta. Euskixe, aizetxue, aizetresku, eta jateko gauza hona. Pezkaito, eta bizarra. Eta merkeagoa. Merkeagoa, abai? Nei, sekula, honbe. Eta bierri aldek bizkuntza desberdin dira. Pagadi animatzea ari da. Bai. Gauza, merkeagoa banima, bai. Beraz, zure lehen da biziko galderari, ondo erantzun diote, zergatik gaten da jendea Kadizera, basan dizute. Bai, lehen osalo izatezan. Ja. Eza, guen salogun pixkar jetxin da, eta mundu guztiak Kadiz egoten da. Bai, horrein Alemania eta Inglaterraren zera bihurtu den honetan, provintzia bihurtu den honetan, bai. Horixe, bai. Zarrak engamiot, Benidorrea juten dira, zarra Benidorrea gaztia Kadizea. Ja. Iosan gote, haber, zaliat, azta gizete, bat danak ez da. Beste kasundu, bai. Bidaia astela doanean, hause da gure galdera. Zergatik autobusetan ez daude 20 cm gehiago eserlekutik eserlekura. Haber, irizarko, ingenieriak, hain zaila alda, eserleku batetik, urrengo eserleku batera, toki pixak geixi guztia. Bia, ni tatxenko ez naiz Pol Gasol, Pau Gasol, eta ez zaizkik bela makabitzen. Ez da Andoni Aretxabaleta ere. Ez da Andoni Aretxabaleta, oidu, tio, uzeti arroia, eh? Ze pusketak endu dira. Ba, egin ikusi dut, oio, ba, oize, ez zaizkik bela makabitzen da, ni txekitzen nahi, ikusi, ez da maio kompaktu nezela, aterkin plegabela bezala, toki guztien azartzen nahi. Baina autobusetan ez, eta beti bela unak txak, hortxe aurrakoa ikotzen dilote. Hemen dik, eskaitu nahi ginko nireke, ba, irizarkoei, autobus gilean. Irizarkoei bagi zuzera entzuten duten, autobus kompainiek zera eskatzen duten. Oida, bezeroek eskatzen duten. Adibidez, Argentinan eta Amerikan autobusek askoztoki gehiago dute. Bai. Baina, egazkinetan berdi gendatzen da, kompaini batzuetan ondo juten geha eta beste batzuetan... Bai, arrazoi guztia duzu pagadi, ez zin da eroso bidaiatu autobusean. Bai, nire gaina asko ibiltzen ez, egazkina idi belurra joaten, autobusetan bastante ibiltzen naiz, eta nahi autobusa bakarrake jet lag sortzen da. Urrengo galdera da, garrantzitsua, benetan, egazkinakin lotua. Inork sekula ordaindu aldu euro bakar bat egazkin txartel baten gatik, edo leyenda urbanua da hori. Haber, Ryan Airta ez da gizeta, euro baten gatik biletia lortu genduen. Gezurra, nik esekula ezin izan dut lortu, eta nahi ingurokoik ez. Euro baten gatik oso merke iritzen zait. Las minuten ez. Ez da? Izatea bat zuen. Ez que oso merkia da gazkina beti, 1 euro, eta oso merkia narizez, euro momentu enten badia, Ba, Madrid ajuteko 1 euro bastante iruditzen zein, nahi? Asko da, asko da. Bai, esan duzunan, merkia zara. Segur, 1 euro ere, segur. Nueva Yorkia junta torri 1 eurotan, ez dut momentu enten. Bueno, si jungo nintzake hortxe, ez dakit, kosta baino, mira, Nueva Yorkia igual, Kaino zemeka baino, azkarro bintzat. Pari, seitzak. Bai, bueno, gio bakiku kanpo daldea teatzen genien, ba, ilusi duetien digula, Euskaldunak ikustia, eta hausia izaten dugu, Euskara zehoz zentzuten degunean, egiten degun galdera, dala, zueke Euskaldunak altzeate. Hombre, Euskara zani maia, ikusten maorik ez diela izango. Igual, Parixen, Euskaldun mutxi dauntokin, Parixen, Londresen, Marsten Terren, eo zentokitan, hortxe, ba, izaten da galdera hausia, zueke ere Euskaldunak altzeate. Galdera erretorik baldin bada, hausia izaten da, Euskazari direnei, zuek ere Euskaldunak. Hau da, Euskaldunan doktor dimitzen supongo, galdera. Bai, hori, Euskaldunak. Eta ez da, ez gugea Tailandiarra. Adere, jazkeran ere askori antzematen zen. Bai, igual zera segunda zen markak eman, lako zuma bai. Bueno, bidei baten gauden nien ebai, eta etxera deitzen degunean, beti gure amak galdetzen du, o gure amak, gure... Egun aldia! Zegoa lindu! Importantia, oso importantia, igual Xabierre galdetuko zion, etxeko batek, kampuan
bertan egon dala, ze egoaldien du. Garrantzitsua da datua jakitia, ba, Göteborgen edo Tailandian edo Hawaien ze egoalditzen duen bilemonako pertsona batentzat. Nik ustet. Bai. Zainetan dara mon zerbait da, ez? Gure aurreko belaunaldiek zainetan dara mate, uraldiaren kontua. Bai. Edo... Ondo bojate aldezue. Bai. Ze mozta, hola, xe. Eta zu galdetzea, oportantza da, eta hor ze guraldi da. Hor ze gualdi, xe reboti izatea pinpon bezala. Ze gualdi edo, hor ze gualdi izan da, ona, txarra, joño, txarra hindu. Bueno, hola, xe. Eta... Ez alda inbidia gatik izango. Piskat igual. Ze moz Londresen, no, ederto, eta euraldia txarra, izorrai. Bueno, oporretatik etortzen geanean, hauxe da Euskal Herrian gehien entzutenen esaldia. Oporretan geundela azpeitier batzuk ezagutu genitxun. Azpeitierrak mundu guztin daude. Hor programa bat dauka ETV-ek filoia, azpeitierraz por el mundo, esatzen bezala. Mundu guztixen mondrago eterra dut. Mondrago eterrak, bai. Ataundarrak ere ez dira. Ataundarrak oso gutxi dira, mila di ataune, eta bos mila. Eta bos mila ikus. Zepate baten duten ataundarrak izuera. Etxe honetan magina bai. Bai, etxe honetan bai. Baina munduan zeharre, bai, eh? Ala, zebada, bai. Baina azpeitiarrena, bai. Ondo. Bai, beste bate badaukau, Euskaldunentzat garrantzitsua da bidaia ona dala jakiteko, hauxe esatea, herrialde hortan earki jaten da. Oia, ez da, horra pontifikatuta... Aseguratuta, aseguratuta. Bai, gerrate zebiladola, igual zailo, ondo jaten baldin ba, antxe jungo geha. Bai, guaiak esaten, hor, earki jatea, zean, Alemanin earki jatea, saltxitxat ez da gireta. Alemania jun lasai, earki jatea eta. Italia, bai. Italia, bai, han pizza eta gazta eta erra maizkile. Vietnam, ez. Arrozata, bakizu. Bai, izu horre ondo jaten da, baina hori apreziatzen duenari, Vietnamko janari atzaio asko gustatzen. Gure mentalidadean hori eta Japoniara jutea eta horrela ez. Bai. Beste baterako ez tabidea izan ditek hori, humerez, bai. Bombila piztu ditu humerezek. Bai, humerezek beti bombila piztu ditu. Bai. Azken ekutzitu bigaldera oso garrantzitu, bat dala hausen, nahi, askotan, ba, askotan ez behin bat. Eta zergatik egiten dien beti ilusioan eskalagunei Parisera joateak. Ba, adi. A ber. Si vous plaît. Zergatik, hemen maider eskura daukaten elkabagarra. Gure maider. Baina ipari zuzatzen zaite. Bai. Baina Londres ez lehen. Mira ze ondo gehatzen den, ze ondo gehatzen. Bai, oso polita. Ze l'amour. Bai, ze l'amour, esate buen la ciudad, la morta, hola dala, eta gio, karo, hotele aliatzien, egun guzti jibilta gio, anai la morta. Eta edipia fatzean, horrela. Gogo ikiz dutan, mekatuta eta kristua. Asi genik oso maitasun gutxi ikusi dut Parisen. Kara, egun nian, 8 kilometro jibilta gio, gio, zein fatzea. Ta, finikitetzeko galdera garrantzitsuna, egazkina baino, beldur gehiago emate iguna, hauxe da. Adios. Rótelo que hizo rota. Adios, París. Lasai, adios, París. Bai. Adios, París. Lasai. Jarri jasetxez. Eta galdera irakurren doet. Ezer mentxe. Zergatik izaten dugu beti oporretan pirrilera edo beherakoa. Ze pasatzen da, ze edaten dezu. Zergatik pasatzen zengu. Edo bestela kontrako efektura izaten da. Nien kontrakoa. Sekatu jenda. Genia txetik atera. Nien kontrakoa. Hoi da, nervion gati. Sekatu. Eta kontrakoa gertatzen da, kalimotxa txarra delako. Karia de txarrekoa, seguro. Bai, kalimotxa txarrakin. Nork esaltzea neri ofizio honetan hasi nintzenean. Horren gainean. Beherakoaz eta... Garantzik, jo da, jaimera. Itzain behar gero nire telebizioa. Karo, hemen txe, bak egintza eta Kataluniatu ondo, baina beherakoaz lehitzein behar dugu. Garantzik, jo, honetan. Arrapatu ezkeo egazkin batean, imaginatu zailez. Orduan ez ze, independentziaz guatzen, orduan papera bilatziaz guatzen ze. Eta paperik ez da, roiga. Alto! Naiko deu, naiko deu. Alto! Alde bakarreko. Alde bakarreko. Inigo hori bai, alde bakarreko. Gortuzan modu bakarreko, norantza matik pasenean. Bi persona klase dos munduan. Txiste eskatologikoa gustatzen jakunak eta gustatzen ez jakunak. Zuri ez, bapes. Ez. Ez da ez dut esan, ez gustatu, ez gustatu. Ez da txistia. Ez du, ofizio honetan hasi. Entzatu, kasetaritza egin barozula. Bat eta beste. Ostiral bat, arratxalde bat. Eta horrelako mai gogoeta zale batean, honetaz, batira. Baina horrelako gozitzen zebai gogoeta inbar da. Bai, egia da. Arrazoi guztia duzu eta gaina herrialde batzuetan turisten gaixotasuna deitzen diote horri. Egipton daola, beti gurangatik eta pasatzen diabla gauzat. Bai.